Bueno, geometriako azterketako ariketen bideoak engo izkizuet, eta hau da lehenengo. Lehenengo ariketako azalpenarekin. Lehenengo ariketan emoten zizkiguten zuzen bat eta plano bat, bakoitzeko parametro desberdin bat egonda, A eta B, eta bi galdera egiten ziren. Lehenengo galdera, A eta B parametroen balioak kalkulatu behar ziren, zuzena eta planoa perpendikularrak izateko, eta bigarrenean, zuzena planoren barruan egoteko. Vale? Ba. Zuzena eta planoa perpendikularrak izateko, bai? Marrazten badugu planoa, gogoratu, plano bat marrazten dugunean, nik beti gomendatzen dutzuet, ikustea beti vektore normalarekin, n vektorearekin, kasunetan, b minus bat b, eta zuzena izan behar bada, honekiko perpendikularra, horako bat, bai, oda r, bere norabide vektorea, ur, bai, kasunetan, ur izango da, a, lau bi, argi dago, ur eta n vektorea, zuzena perpendikularra bada planarekiko, bi vektorek paraleloak izan behar dira. Vale? Bueno, paraleloak izan behar badira, gertatu behar da, euren osagaiak proportzionalak izan behar direla. Hau da, a zati bi berdin lau zati minus bat, eta berdin bi zati b. Eta bi bardinketa hauek banan-banan hartuta, ba, bakantzen ditugu bai a eta bai b. Hemen minus a berdin sortzi, beraz a berdin minus sortzi, eta hemen lau b berdin minus bi, beraz b berdin minus bi laurda da minus bat erdi. Beraz lehenengo atala egin da dagoelarik. Horren, bigarrena. Bigarrenean, eskatzen da, kalkulatzeko a eta b zuzen hau planoren barnean egoteko. Hau modu desberdin asko, bueno, asko ez baina bat, pare baten bai alda planteatu. Vale? Saiatuko nasa saltzen biak. Ikusiko. Zuzena plano barruan egon behar bada, vale? Hau da R. Horrek esan nahi dau. Zuzenaren puntua P puntu hori, puntu hori kasu honetan da pi bat minus bat. Zuzena badago planoan, puntu bat, bera, planoan egon bida. Vale? Eta bebai, bere norabide vektorea, UR, kasu honetan, n-rekiko perpendikularra izan behar. Beraz, puntu hau egon behar da, planoan, beraz, ordezterakoan, bere ekuazioan, bete behar da, horrek esan edo, bi bider bi, ken bat, ken b, izan behar dela 0, beraz, ametik bakanduko dugu B, eta lauken bat iru, B berdin iru, izango da. Eta gero, UR eta N izan behar perpendikularrak. Beraz, euren bidekaketa vektoriala, bidekaketa eskalarra 0 izan behar da. Vale? Orduan, A, lau, B, bider, bi minus bat b, eman behar dau, 0. Vale? B iru denez, kako dugu, bia ken lau gehi bi bider iru gehi 6, berdin 0. Hau da, bia berdin minus bi, beraz a berdin minus bat. Beraz, haren balioa minus bat izan bida, eta beren balioa iru, zuzena, planoren barruan egoteko. Hau da, lehenengo modua. Hontxe bigarrena. Gogoratzen baduzu, zuzena eta planoen arteko posizio erlatiboa aztertzerakoan, gomendatzen zen, zuzena modu parametrikoan idaztea, eta gero, azterketa hori egiten zen, zuzenaren x, y eta z ordezten piren x eta z ordez, eta hor, geratzen zen ekuazioa terekin
ba, segun zelako ekuazio mota geratzen zan, zelako kasuak moten ziren, desberdintzen genituen, ba, barnean egotia, paraleloak izatia, edo ebakitzea. Vale? Eingo dugu hori. Vale? Hemen dokaguia parametrikutan idatzita ekuazioa, eta hon horreztuko dugu planoren ekuazioa. Beraz, bi gehi ate, ken i, oda, ken bat gehi laute, gehi b, bider minus bat gehi bite, berri zer. Beraz, hemen, t bakandu behar zen. Vale? Horren, hongo nazi pintzen, lau gehi bi ate, ken bat, ken laute, ken b, gehi bi bete, berri zer. Teak elkartuko ditugu, eta te bari dagoena bestaldera pasatuko dugu. Daukagu. Bia, ken lau, gehi bi be, biderte, gehi, lau, ken bat, ken be, berdin, zer. Da, geratzen da ekuazio. Vale? Barnean egoteko, hemen, geratu behar den ekuazioa, goratzen bazari da, 0t, gehi 0, berdin 0. Hai, hau, t-az bidertzen dagoena, 0 izan behar da, eta t barik dagoena ere, 0 izan behar da. Vale? Beraz, hori eginez, zer geratuko da. Lau ken bat ken be, berdin 0 izan behar bada, ba, b, iru mon behar dau, eta b, iru moten badau, bia, ken lau, gehi, sei, zeru izan behar da. Beraz, a, berdin, minus bat. Bale? Ze, bite berdin, sei, imagina olako bat geratzen bazan, honek ezan edo, ebakitzen direla, zate, iru danian, hau da, puntu bat dago, gero, beste bat, 0t berdin zenbaki bat, berdin bost, hau, ezinezkoa dan gauza bat, 0 berdin bost ezinezkoa denez, ba orduan, zuzena eta planoa paraleloak ziren, eta 0t berdin 0 zanean, zuzena planoren barnean zegoan. Vale? Orduan, hiru kasu hauek erabiltzen dugu hau, eta behartzen dugu hori gertatzen, eta horanik ataratzen dugu beren balioa B, eta haren balioa minus bat. Vale?